Aitziber Etxeberria idazleak Reset novela distopikoa kaleratu du. Honetan, etorkizun hurbil bat irudikatzen du. Ustezko gizarte hobeago batek dituen gabeziak erakusten ditu eta etorkizuneko gizarte ereduei buruz hausnartu. Novela hau idazteko orduan bi kezka nagusi, nire bi kezka nagusitatikan etorri da, ez? Novela hau idazteko naia alde batetik da teknologiaren gehiagizko erabilpena eta bestea berriz deskarbonizazioa. Orduan, egitea da mundu digital baten bizi gehala, digitalizazio hori gehiota gehioa dijoala ez, eta gure bizitza erabat aldatu dula. Uka ezina da, hori aurrerapen pila bat ekarri dizkigula, onura pila bat, eta gure bizitza gaur egunean ez ginukela ulertuko teknologia hori gabe ez, baina egitea dela baita ere, teknologia horrek badakala beste alde bat, ilunagoa dana, nahi pertsonalki hainbeste gustatzen daitena, ez? Teknologia horren erabilerak, adibidez, gure bizitzara aldatu du, gure konsumo ohiturak, gure aisialdia, bestiekin harremantzeko modua, eta hortaz gain baita ere, sortutu fake newsak errazabaltzia, desinformazioa, guzti horrek bihar batzuk sortzeitu gure gan baita ere ez, zenbateu teknologia hori dana doakoa dela, dana erresa dela, baina azken finean teknologia horrek eskatzeizu bere pendiente otia, denbora inbertitu berdezu, kargatu inberdezu, konfiguratu inberdezu, eta hortaz aparte, nahi kezka gehiena sortu itena da baita ere, informazio asko eman behar jozula teknologia horri ez. Ohituta gaue egunero zein horretan sartzea eta kukiak ados zaude, ados nago, eta segituan bai emateo, gaina bestela ezingo genuka ezer egin. Baina orduan, nire kezka da, guk informazio guzti hori emateo eta informazio hori noa dijoa, ez? Atzian pertsona batzu daue, ez dakiguna batzutan ez da zeintu dian, eta informazio hori da nahiteue bere ganatu, eta informazio hori erabiliteue. Eta erabiltzeue gaina guregan eragina sortzeko, ez? Bieltzezkoe promozioa, bidaia ideiak, baina geho, gauzatzu simplia dia, o importantzik ez dakenak, baina hor, lehen esan deten fake news, da desinformazio guzti hori eta hori, hor da ez? Eta hortaz gain, menpekotasuna handia sortzeu baita ere, gauet demora guztin jan, mugikorran pendiente, sare sozialetan sartzia, menpekotasun handia sortu du, eta askotan lehen esan deten bezala, gaztien gan jartze du fokua, baina helduak gaztia bezin engantzaturi gabe ez? Eta ordan hori, mundu guzti hori, teknologian inguruan muitzeian gai guzti horiek, eregan kezka sortu zuen. Eta beste gai nagusia zan baita ere aldaketa klimatikoa, ez? Aldaketa klimatikoa, nahiz da batzuk ukatu, nik uste evidentia dela hemen daola, guregan izango eragina hasieran uste ginura baino asko zaundu jaua izango ala, eta gehientzunok, hori ikuste duen bezala, aldaketa klimatiko hemen daola, horri aurre egiteko neurrileatan hor ados jartzia, zailtasun handi jauak ikuste ditut, ez? Behin da berriro zaipatzea, deskarbonizazioa, erregai fosilak eta gutxi jo erabili behar ditugula, energia berriztagarriak jo erabili behar ditugula, guzti hori hor airian dago, baina hor ez dut hor adostasun handik ikusten, bakoitzak bide bat jorratzen nahi da, o bide desberdin asko daue ez, eta gaina, epatu eten bezala, deskarbonizazio hori ekonomiakin oso lotuta dago, hor lanpostua jokuan daue, familian biziraupena, orduan da, gai bat, gizarte mailan noen dikan ikustet, zalantza eta gatazka asko sortzeuna ez, eta orduan, dia bigai oso egunekuak dianak, gure gandik oso gertu dauenak, hasiera baten pentsatu nunean horren inguruan idaztea, zalantza eukinun, ze generotan, nola ze itxura emango nion, ez? Gai horrei buruz hitz egingo zuen nobelai, eta azkenian zientzia fikzioa aukeratu nun, pixkat margena izateko, o perspektiba pixkat hartzeagatik, ez? Nola hain egunerokoa dian, zanun, askatasun pixka lortzeko idazteko orduan, zientzia fikziora jokoet, mundu berri bat sortukoet, gizarte berri bat sortukoet, eta ez dut eukiko loturikan gaur egunen ezautzitugun egiturakin ez, eta hortikan sortu zen, hori, reset idazteko asmua. Irakurliak distopia bat aurkituko, ez? Dao gizarte berri bat,
beringuruan eraketa berri badago, esan dezaketena da, herrialdiak eta ez diala existitzen, eremuak dauela, eremuan kokatuta daola novela, azken bateratzea gertatu eta gero, Alegia Aroaren 50. urtean, protagonista nagusiak 3 bat dira, bat da Zak 21 deituetena, ZK 21, hori lehenengo pertsonan idatzilea dago, hor pixkat irakurlia berekin identifikatu dadin saiatu naiz, nobelain arrotza gertatu ez dain, ez? Lan eremu baten dago, bea bakarrikan, isolaturik, preso dago, eta beste 3 presokin dago. Hasiera baten irakurliak ez du jakingo zergati daun han, o zer gertatu zaion, da pixkanaka bere iragana ezagutzen joangoa. Eta hortaz gain, geho, badaue beste 2 pertsonei nagusi, bat da Mara, dala Segurtasun Departamentuko burua, Marak nahi duna da, sortu dan gizarte berri horren ongizatia bermatu. Gizarte hori klasetan banatuta dago. 2 klase nagusi daue, zilarrak eta karbonikoak. Zilarrak dira privilegioa dazkaenak, lanpostu honena dazkaenak, agintari zatia dekenak, eta karbonikoak berriz dira justu kontrakoak, behaien menpeko dianak, eskubide gutxi jo dazkae, kontrol izugarria eragitea behien mugimenduan inguruan, eta lanpostu eta soldata txikiagoak dazkae. Orduan, hor gizarte hortan gatazkak sortu lehizke, eta Mara da arduraduna hori kontrolpian eukitziaz. Eta gizarte horrek dakan beste erronka bat, da eremuen konfederazioak urtebukerako deskarbonizazio tasa bat ezarri dula, eta tasa horta iritsi berdue. Momentuz, nahiko landazke helburua lortzeko. Eta horren erguinek, dala deskarbonizazio departamentuko buruak, pentsatu berko zer egin dezaken helburu hori lortzeko. Eta, hortaz gain, gizarte honekin ados ez da hon, disidente talde bat eratzen aidan susmua ere, badago. Behaiek burrukatu nahi du, gizarte justuago eta kontrol gutxi joukikon gizarte baten alde. Orduan, elementu guzti horiek topatuko ditu irakurliak. Hiri bat azaldukoa, eta izan detan Zak 21 hau isolaturik dago preso daolako, eta orduan hori da novelan zati bat, baina gero beste zati bat hirian gertatzea. Hirian gertatzeanen irakurriak ikusiko gizarte hori nola bizi dan, ze gertatzean, eta bertan daue Mara eta Erguin, behaiek dazkaen arazo horiei aurre egiten. Elkar harreman eukiko hue, eta Zak 21 horire, azkenian bestiekin elkartukoa. Nei irutzen zait nahiko etorkizun hurbila izan leikela. Guretikan hain desberdina gizarte teknologikoago bat da, bere ustetan aurreratuago bat, baina nik ustet ez dela, adibide jartzen, ez dela hemendik 1000 urtea gertatukoan novela bat. Izan leike, igual hemendik 50 urtea gertatu leiken, ez dakit, epia jartzen ez dakit, baina etorkizun hurbil bat irudikatzeula iruditzen zait.